Donostiarrak. Gastronomia gora, gastronomia bera, baina gero janari kontuetan sokarratuak izaten jarraitzen dugu, Duela 30 urte, bale, bueno, zegoen. Baina gaur egun, munduko zapari guztia dauzkagula hirian? Japoniarra, txinatarra, perutarra, italiarra. Eta holako kerokita, guk zer jate jarraitzen dugu. Txuleta, txagardoa, tortilla eta intxaurrak. Zuen inguruko zenbatek dauka benetan esperimentatzeko gogoa. Nik aurrekoan brunch batera jo nahi nun, baina eskez dago modurik nire kuadrilla pintxo botetik ateratzeko. Edo nabargenagoa, taberna batera sartu eta zer eskatzen du jendeak. Zurito bat bestearen atzetik. Bueno, edo kriantza bat, kriantza bat. Ez dakit, saiatu zaite Chardonnay batekin, Bloody Mary bat, Margarita bat, ez dakit, saiatu. Birago espiritu kontua, ea betikoarekin konformatzen zeran, edo bizitzari gehiago eskatzen diozun. Nik adibidez, nire oraingo bikotea, bermuteke batera ezagutu nuen, bai. Jo, nire kuarriagatik izango balitz. Markatu? Bai, Xakoli bat, mesez?